Kaixo familia, ze moduz? Bueno, jarraitzen dugu beste errezetatxo batekin, bale? Honako hontan egingo dugu berba pixkat eguertartekoan inguruan, bale? Meriendarako eguertartekoan inguruan. Askotan hor edukitzen ditugulako zailtasun batzuk aukera osasuntsu eta ezberdinak topatzeko, ez? Bueno, ogitarteko osasuntsu bat prestatzeko momentuan, garrantzitsuena kalitatezko ogi bat aukeratzea da, ez? Hor dago, behar bada garrantzitsuena. Gero zer sartzen daukagun barruan, joango gara ikusten. Eibarren badazkagu salmenta puntu desberdin asko, Eibarren egindako ogi zoragarriak saltzen dira, irin integralakin egindakoak, bale? Oso garrantzitsua da, bale? Aukeratzea irin integralakin egindako ogixak, bueno, eta ahal dun neurrixan, bertan egindakoak, ez? Orduan, aldaketa hori ez da hain zaila, ez? Ogi txuritik, ogi integralera pasatzeko pauso hori ez da hain zaila, eta osasunantzat benetan, mesede nahiko potentia da, ez? Pauso garrantzitsua da. Beraz, kalitatezko ogi bat aukeratzen dugu, irin integralakin egindakoa, eta barruan sartzeko gaur hasiko gara, prestatuko dugu holako txokolate edo, txokolate eta urrekin egindako krematxo bat, ez? Prestau ahal dugu momentuan, edo prestau ahal dugu eta potetxo baten sartu aste osorako edo egun batzuetarako prestauta edukitzeko, bale? Beharko ditugu bakarrik lau osagai. Bat izango da urren krema. Urren krema urrekin egin ahal da, makina bat, prozesadore bat edo, bueno, holako, baldin badaukazu etxean, edo bestela horrela erosi ahal da baita. Osagai bakarra urrak izan behar dira, bale? Egingo ditugu 3 koilarakada, neurtuta ditut hemen, urren krema, urrak. Urrak txikitu, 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 krema egiten da. Hortarako behar da batidora nahiko potentia. Bestela, horrela ere bai sartzen da frigorifikoan gorde eta listo. Bale. Toma. Ipini ditugu 3 datil, beratzen edalontzi erdi olo edarixan, bale? Beratzen utzi ditugu eta gehitu egingo ditugu. 3 datilak. Eta ipiniko diogu kakao, 100% kakaoa, koilarakada handi bat, bale? Gero neurrixa bakoitza probatzen da benean, bota ahalko dio kakao gehiago, ur gehiago edo datil bat gehiago edo. Bueno, orain ondo ondo nahastatuko dugu. Badaukagu krema eginda, eta ipiniko dugu potetxo baten, bai? Sobratzen zaigunari edo errezeta berdinakin, ikusten baduzue oneri edari vegetal, edari olo edari edo arroz edari gehiago botatzen baldin badiogu, egingo dugu holako txokolate batido bat, bai? Momentuan egin ahal dugu. Badaukagu txokolate batido bat, gosaltzeko berotu ahal dugu baita, eta hemen izango dugu ogitartekoa egiteko, txokolate krema, bai? Esan duguna. Garrantzitsuena ogitartekoetan, ogi apropos bat aukeratzea izango litzateke, bale? Irin osoakin, integralakin egindako ogitartekoa, ogi bat aukeratu, eta bueno, holako krema bat ideia polita izan ahal da gosaltzeko edo meriendatzeko, bai? Bueno, esandakoa. Ogi zoragarri bat, irin integralakin egindakoa, krema gozo gozo bat, kakaoa, datilak eta olo edarixa eta urrak dituena bakarrik, ez? Osea, osasuntsua, gozoa, elikagai bat azken finean, elikagai bat moduan ikusi ahal dugu. Eta elikagaiekin umeak ez daukate zergaitikan neurri eixa hartu behar, ez? Meriendarako beti fruta batekin batera, ideia aproposa. Eta sobrau jakunakin, edari vegetal gehiago gehituz, holako batido, txokolate batido bat egin ahal dugu, bai, merienda batentzat edo gosaltzeko, bale? Bueno, espero dugu gustukoa izatea, probau, ze benetan gozoa da, eta merezi dau. Umeei orokorrean asko gustatzen jake. Eta bueno, hurrengo errezetan ikusten gara.. Arratsalde bat.